Viva! Unai Solai! Plaza! Eta horiek, ipatuko duzte, berde bezala, marka urdina dago, baina berde bezala. Zanborri bezala, un histórico de las Ubieta plazas. y Gospani. Historia viva, historia viva. Amén Ubieta, Ibai Ubieta, esan ditula dauka, hori ere, usaino zarra zan. Nola baita ere, esplikatzea, eniai, nolaziko partida. Orduan, arati gabe, horretan, gauza ginen, tenizia jokatunan mogo zerbait. Open kontra. Ibu berduka kemudian kabupaten menjadi kabupaten ya ini kota ini udah mau lebih tahu juga orang itu salah di sini jadi dia tahu dia apa yang dia lakukan ini akibat kita bueno, partido de Sarri kita kira saksi dari revolusi. Ini masa dunia kita kantor kau. Ondo batek, talde batek dauka oso leku eremu laburra eta errez defendituko. Hauek gordia, istuarrizko eremu daukate, eta orduan nolake errez dominatzen dute. Bueno, disfrutatu zitzak, nola jokatzen den, pelota ion nagia, hain ezazko jokatzea, normala zan, hain ezazko jokatzea. Horretik potentzia, alde honatik oso ikusgarria da. Hortatzen dira, bueno, teknikak mantentzen du, antzeka eta jokua. Baina, esan da, joko zarrak, eta izanera kontatzeko modu. Ez teknikak.
Libre. Eta hor esan arau bi erabatako txapelketak zuten dira, Europa eta baita mundu mailan dira. Adibidez, ez dira egun asko, eta hori egunero gaina daukagu gure selekzioa, Euskadiko selekzioa zelotan, gero eta hori da, haigiara jokatzen. Beraz, bai, pelota dira, Euskal Herriak bere selekzio bezala osulakin jokatzen dira Europan. Onartu zuten eta alatu jokatzen dira. Ez egite Espainian kontua noiz batia jokatuko da. Beti fingatu dugu, arraian dugu markatu da, hori da, hori kanpoa, hauek ditu horrezko, kanpoa dute, eta lau dugu da. Hori erreza dute. Libre. Mucho. Ahí va. Según se ha venido izango dugu eromu ona, edo txarra. Erresa guak 15 lortzen, edo.
es Superra. Bueno, Jose María Izoteik, zabeak gaitzi. Azkeneko joku. Gura dugu, barrioko utxilizua inizitzen. Daniel, este acá es el que va a ocupar ahí. Ahora ocupar. La otra, a ver si lo hace. Guay, la otra, a ver, un día votan. Daniel está haciendo un segundo a ocupar. Ahí se escoge tanta, solo estará. Ahí sí que está hacia, está muy bien, va a jugar. Bajo vas a ubicar. Y yo la duda alguna, ustedes que hasta su cobar. Libre, libre. ¿Es? Nahiko erdien dago, Nahiko erdien dago, lasakarrian, nahiko erdien. Beti ertzean. Ertzean jokatzeko, bai. Erdia goten dena errebote jokua. Bai. Ulertu nizun, zea. Bere jatorrizko lekua hori da, orduan, bai. Bai, beste plazetan ala do. Horrexan da. Vale. Ega. Eta gero, altarrekin egingo dira, hice un pis por más de Borgonte por Zaragoza y hasta casa. Pero Cristo, hoy cocala también en las calas. No en la grande de la playa, turístico. Salón hacia Pineda nosotros. Muy bonito. Las calas nos han encantado. Para estar así, familias y niños, no tanto inserso, bueno, inserso, mundiplaneko zanao, no, matrimonios de más o menos de mi edad, pero sí, tú venido Rajuni ya era inserso, todo también gustatzen zaio hori, umentzako piztina, más controlable, nada que ver, Bueno, voy a ver cómo va el tema. Venga.
Botatzeko gaiztiaino, hostia, kabitio, €1 emango ezkin. Oita, que hostia! Belarra eno botatzen emek €1 emango ezkin. Aitu ade hori. I grauta ziok, Zan digena. Eman, iporri estutu da, kampainario. Estutu iporri dira, Venga! Iepa! Ja, beste bat. Beharra! Kategorikoa. Ikusita zertzen handikan, Moztu agarra arbola ela, hostia. Olako sakia jota. Izerte, olako sakia, hola, tola, tertzei ala.
a veces, animático de museo, amigo,